ikusentzunezkoak egiterakoan dekoratuak argistatzeko erabiltzen ditugun lanparak pizteko argindarraz baliatzen gara, elektrizitateaz. Hori dela eta kapitulu honi hasiera emateko elektrizitatea zer den ikusiko dugu. Gero, argistatzeko oinarrizko tresnak modu sortzailean nola erabili aztertuko dugu. Bukatzeko, lantegia atalean, grabazioetan zaindu behar diren gutxieneko segurtasun neurriez mintzatuko natzaizue. Elektrizidadea zer den jakin nahi duzue? Horentxe esango dizuet. Geldirik dauden edo igitzen ari diren karga elektrikoek eragindako fenomenoen multzoa eta haiekin lotutako energia mota da elektrizitatea. Korronte elektrikoa berriz, eroale baten bi punturen artean potentzial diferentzia dagoenean, bi puntu horien artean sortzen den karga elektrikoen igidura da. Bi eratako argindarra konsumitzen dugu. Korronte alternoa eta korronte zuzena. Korronte alternoa periodikoki norantzkoz eta intentsitatez aldatzen den korronte elektrikoa da. Sinusoidal ere deitzen zaio eta haren ezaugarriak oziloskopio baten bitartez ikus daitezke. Etxeko edo lantegietako entxufeetan daukagun korrontea alternoa izaten da. Korronte zuzena, norantzko zaldatzen ezten korronte elektrikoa da. Korronte zuzenaren ezaugarriak ere, osziloskopio baten bitartez ikus daitezke. Pilek, bateriek eta korronte zuzeneko elikagailuek ematen dute korronte zuzena. teknologia elektrikoak lau parametro hartzen ditu oinarritzat. Tentsioa, intentsitatea, sarearen maiztasuna eta potentzia. Ikus ditzagun lau parametro horien ezaugarriak, gero argiztapenak egiterakoan kontuan izateko. Tentsioa bi eroale elektrikoren edo elektrizitatez kargatutako bi gorputzen arteko potentzial diferentzia boltetan neurtzen da. Tresna elektrikoek tentsio jakina behar izaten dute behar bezala funtzionatzeko. Tresna elektrikoen ezaugarrien plaketan V izkia zadierazten da tentsioa. Intentsitatea, eroale baten zeharreko karga elektrikozko fluxua da. Intentsitatea, amperetan neurtzen da. Tresna elektrikoen ezaugarrien plaketan, Amperea, intentsitate unitatea, A izkiaz adierazten da. Sarearen maiztasunak, korronteak segundoko zenbat oszilazio egiten duen adierazten du. Ertzetan neurtzen da, eta tresna elektrikoen ezaugarrien plaketan, H, Z izkiez adierazten da. Ezaugarri hori, korronte alternoz dabiltzan tresnetan bakarrik agertzen da. Izan ere, maiztasunik gabe ez dago korronte alternorik. Tresna elektrikoak kontsumitzen duen energia elektrikoari potentzia deritzo. Potentzia unitatea bata da, eta tresna elektrikoen ezaugarrien plaketan UB bikoitza izkiaz adierazten da. Korrontea alternoa edo zuzena den formula bat erabiltzen da potentzia kalkulatzeko. Korronte zuzeneko zirkuitu baten potentzia kalkulatzeko formula hau erabiliko dugu. Potentzia berdin tentsioa bider intentsitatea. Korronte alternoko zirkuitua bada ordea, beste formula hau erabiliko dugu potentzia kalkulatzeko. Potentzia, berdin, tentsioa bider intentsitatea, bider firen kosinua. Ikus dezakezuenez, bi formulen arteko aldea firen kosinuan dago. Kosinu hori, zirkuituak hartzen duen tentsioa eta kontsumitzen duen potentzia kontuan hartzen dituen ekuazio baten emaitza da. Oroar, datu hori fabrikatzaileek eman ohi dute eta gehienez bateko balioa ardezake. Beraz, batekoa baino balio txikiagoko kosinua baldin badaukagu, tentsioa eta intentsitatea biderkatuta lortzen dugun balioa baino txikiagoa izango da korronte alternoko zirkuituaren potentzia. Ondorioz, potentzia kalkulatzeko, potentzia Berdin tentsioa bider intentsitatea formula lasai asko erabil dezakegu. Izan ere, korronte zuzeneko zirkuitua bada, emaitza zehatza emango digu eta korronte alternoko zirkuitua bada, benetan kontsumitzen duena baino emaitza handiagoa izango denez, seguruago lan egingo dugu. Potentziaren formula oinarretzat hartuta, erraz asko antzeman daitezke bai intentsitatea kalkulatzeko formula, bai tentsioa kalkulatzeko erabili behar dena. Ikus dezagun orain, intentsitatea nola kalkulatu. Demagun lanpara batek berreun da hogei bolteko tentsioa eta mila bateko potentzia dituela. Haren intentsitatea kalkulatzeko, onako eragiketa hau egin beharko dugu potentzia, zati, tentsioa. Eta emaitza lau koma ampere izango da, lau ampere eta erdi alegia. Datu hori garrantzitsua da oso. Izan ere, kable elektrikoek sekzioaren arabera, ampere kopuru mugatua bidera dezakete. Intentsitatea handiagoa iraganaraziz gero, kablea berotu egiten da. Egiaztatuta dago, 0,75 mm karratuko sekzioa duen kable batek bost anpereko intentsitatea onartzeko gai dela, naiz eta une labur batez bederatzi anperekoa onar dezakeen. Milimetro karratu bateko sekzioa duen kableak 6 anpereko intentsitatea onartzen du, naiz eta une labur batez amaika anperekoa onar dezakeen. Bat bost milimetro karratuko sekzioa duen kableak amar ampereko intensitatea onartzen du. Naiz eta une labur batez, amalau anperekoa onar dezakeen. 2,5 mm karratuko sekzioa duen kableak, amabost ampereko intensitatea onartzen du. Naiz eta une labur batez, hogei anperekoa onar dezakeen. Iztegiak dioenez, pilak eta bateriak energia kimikoa, energia elektriko bilakatzen duten sistema elektrokimikoak dira. Tentsio eta ahalmen askoko pila eta bateriak aurki daitezke. Eguneroko bizitzan oso dira arruntak pilak eta bateriak, eta nahita ez eraman beharrekoak dira grabatzeko eta argistatzeko tresnen zorroan. Izan ere, bideokamerak ezin dira martxan jarri bateriarik izan ezean. Eta ez sare elektrikorik, ez sorgailu elektrikorik ez dagoen tokietan, bateriez balia gaitezkeelako lanpara eramangarriak pizteko. Bateriek eta pilek ordea badute hainbat arazo, karga mugatua, pisua eta tamaina. Horregatik, inora eraman aurretik, haien ezaugarri teknikoak ongi baino hobeto ezagutzea komeni da, ahalik eta etekinik haundiena ateratzeko. Ikus dezagun esandakoa adibide baten bitartez. Lampara bat daukagu, berreun eta berrogeita mar batekoa eta amabi boltekoa. Potentziaren formula erabiliz, potentzia, berdin, tentsioa, bider, intentsitatea, intentsitatea kalkulatuko dugu. Horretarako, potentzia zati tentsioa baino ez dugu egin behar. Hori eginda, eskuetan hogei anpereko intentsitatea kontsumitzen duen lanpara daukagula ohartuko gara. Orain, lanpara hori pizteko, orduko hogei tamar ampere eman dezakeen bateria bat erabiliko dugu. Zenbat denbora iraungo duen piztuta kalkulatzeko, Bateriak ematen duen ampere kopurua zati lanpara kontsumitzen duen ampere kopurua eragiketa egingo dugu. Ordu eta erdi iraungo du, beraz. Kontuan hartzen baditugu kanpoaldean grabatzeko behar izaten den lanpara kopurua eta esena bat grabatzeko behar izaten den denbora, gure lana egiteko beharko dugun bateria kopurua ikaragarria izango da. Horregatik bateria bidezko argiztapena gauza zehatzak grabatzeko eta kasu ezoikoetan bakarrik erabiliko dugu.